Navarra se ha sumado al Día Internacional de la Conmemoración del Holocausto. Nafarroko gobernuak bat egin du holokaustoa oroitzeko nazioarteko egunarekin eta egin duen adierazpen instituzionalean nazien konzentrazio eta sarraski esparruetan eraildako persona guztiak gogoratu ditu. Batez ere erbestera kondenatu ondoren eremu horietara eraman zituztenak. UNESCOk egun hau ospatu du nazismoaren biktimen memoria aldarrikatzeko helburuarekin. Tropa sovietarrek nazien Auschwitzen Birkenauko konzentrazio eta sarraski esparrua eskatu zuten erregimen nazia bigarren mundu gerran Europako komunitate judua suntsitu nahi izan zuen eta beste talde batzuk ere jazarri eta hil zituzten, ijitoak, elbarriak, homosexualak eta oposizioko politikoak ere bai. Adierazpenean ondorengoa jasotzen da, armen indarkeriak behartutako erbestaldi politiko baten ondoren lurraldera itzuli ezin izan zutenen memoriarekiko konpromisoa berresten du Nafarroko gobernuak. Horrek foru komunitatea modernizatzeko bere biziko garrantzia zuen giza kapital desagerrarazi zuen. Hori dela eta Nafarroko gobernuak bake bizikidetza eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiaren Nafarroko Memoriaren Institutuaren bitartez konpromiso hartu du erbestealdiaren drama jasan zuten nafarrak aitortzera eta erreparatzera bideratutako politika publikoak bultzatzen jarraitzeko. Gizarte oso hori erakutsiz ehunka herritar nafarrek jasandako esperientzia gogorra. Nafarroko Memoriaren Institutua erbestealdiaren inguruko programa espezifikoaren barruan erbesteratutako nafarren errolda egiten ari da. Errolda laizter aurkeztuko da eta dokumentazio zentroaren bitartez eskuratu ahal izango da. Dagoeneko aurkeztutako nafar deportazioan nazien eremuetara ekimenarekin bat egingo du ekimen honek.